Zer da gazteak, hementxe, Gari, Infernu, beste, zombien bideatekin eta kasu honetan Granjako baserriko mapan gaude eta ingo duguna da hemen postaren erronka, orgoian titana dagoen leku hortan. Aurrekoa poloko mapan egin genuen bezala a ber. Zombi bat, kutsillo hau pixkat manteki ezbek. Bueno, trampa pixkat gehiago. Puntu batzu lortzeko, gutxi batzu. Eta, ja, gora. Jaja! Behin hor gora igo garela, ezingo dugu atera, beraz. Oiteketa. Hementxe. Hemen ikan. Ezingo dugu pasa. Eta hemendik ere ez, beraz. Ezingo dugu kajara joan. Baina bai, pareteko arma hau erosik. Eta titan ere, pixka bat, luzeago izateko. Eta hola, oye, ez du txarra egitzi gai. Hola, sepa. Eta zek komentatu behar nizuen norbaitek erronkan bat o bota nahi baldin badit, aurrekoan bota zidan bezala aizpubik, komentariotan idatzi eta saiatuko naiz burutzen. Aldudan zuzenen eta ongien eta tramparekin gabe. Garrantzitsua izango litzateke idaztea espresamente nola nahi duzen jolastea, adibidez ez jarri, ezin duzu titan erosi eta listo. Erretoa motxak izatea, adibidez aurrekoan egin bezala, 20. nivelian hasi, magia gabe eta puebloko mapan ateina, pila! Puebloko mapan, bada, zombila, bera. M14 dagoen lekuan, bueltaka eta listo. Holakon bat, nik zerrakit edo holako txaken bat, beste okurtez zuen edo autobusan barruan, hori basekat, barrebusa. Urrengo baten igo berte dut berriz, oso divertidoa da jolasteko barrebusala. Bakarrikan, uste dut batzegarren nivelera iritsintzela baino, aurreko batean, konpainero batekin jolasten, Jon Slugerekin jolasten, 15. nivelera iritsi hori bai, sorte ugari edukiaz, kadaberak eta kaumak eta holako. Osa hemen hildan itxok. Bale, hildan itxok ebi. Usta nian nillo das, baya. Jo. Hola! Bai, apunta ya, no berdiu. Bai, pixkat. Kutxiarekin akatu beha puntu egiteko, oain 2500 puntu lortu dezki aurtitan antzat. Horretak ina pixkat. Non letxe zedek. Eske, espero dese, zaila tia. Titana nahi dira, eta zi, baina... Laugarren gorrondo, etuzte eukiko jatenik. Parapapa! Doble puntuación. Bai. Baina goixo egiatu dira, doble puntuación. Ai! Venga, zombie gehiago. Venga. Bueno. Munizioakin justu nahiek. Se la quedado zombie, porque es la puya que aterma. Hola, hostia, te mancha barrek. Hostia, te mancha. Bueno, igual. Mucho zombie.
Beste bazio! Bai. Basekat, baina hogeita marbalaki... Ez nik edortuko titan erostia. Ai, bueno. A ber ba. Laugarrengo rondan gitxadegia. Hemen ezin nuizia juntau. Nola? Ez errare, bueno, el de tamar. Speaking. Bastante in the limit. Bastante in the limit! Vale, hazlo. Bueno. Titan se... ¡Oh! ¡Munición máxima! ¡Oh! Vale, tranquilo. ¡Venga! ¡Hostia! ¡Oh! Urrengo que caerá. Aquí. Bueno, nik hipotesiko esan dela laugarrengo ronda, o sea que pues laugarrengo besatzen bale moia, bastante récord. Bueno, niro zorra bilisek. La. Baja instantánea. Baja instantánea. Uga. Oh yeah. Tucu. Cucú. Non zaude aquí. Oh, kapu. Ez da grizan, ezingo nik hartu. Trampa izango ban, Trampa izango ban. Justo zuen bezala, lega jolasteate. Venga, va. Carga. Oye. ¡Buah! Ignacio. La. Y se va a explico la lori. Bueno. A ver, trokitu ustea tarrapatu zetela, dekela hemen jarri. Tarrun hemen kontrolatzia. Hau. Hortik etortzen hon hortikan eskapat. Bueno, que va a encerrar. Hasian hemen. Voy a marbalakin, hasi gaitu. Bueno, oingo sola banaka. Ate guztiak kontrolatzen. Aitzen egituan, baizik jatuztila. Hola. Vale. ¡Ay, lo he dicho! Bakarrik aliatu nahi, tío. Ai. Oso ondo ba. Urrengo bideoan izango gaitu. Ondo pasa, ondo izan, eta urrengo arte. Aio!